Abenduaren 26an Ordizian Gabonetako azoka berezia antolatu zuten. Ordiziako azokaren 5. mendeurrena ospatzeko urte osoan antolatu dituzten ekitaldiei azoka berezi horrekin eman zieten amaiera. Berriro ere Ordizia azoka esparru erraldoi bihurtu zen. Euskal Herriko produktuak maite dituztenentzat hutsegin ezineko hitzordua izan zen, eta erosleen eta saltzaileen arteko topagunea. Azoketan izaten diren giro onak eta jendetza handiek ez dituzte benetako protagonistak gure bistatik kentzen, baserritarrak eta euren ekoizpen bikainak, arreta handi zaindu eta lantzen dituztenak. Euskal Herriko nekazaritzako elikagaiek daukaten ospeona ikuspuntu horretatik bakarrik uler daiteke. 500 urteko historia da, eta Ordizian historia horri segida eman nahi diote berrikuntzak eta hobekuntzak lagun. Gabonetako azokan ekimen berri hoietako bat aurkeztu zuten. Ordiziako azoka zure mugikorrean. Komunikatzeko hizkuntza berri bat erabiliz, belaunaldi berrietara iritsi nahi dute, eurak ere azokaren balizko bezeroak baitira. Telefono mugikorrentzat diseinaturik dagoen aplikazio bati esker, azokari buruzko informazio guztia deskargatu dezakegu. Produktuak, prezioak eta jakina ekoizleen datuak. Ordiziko azokak 500 urte betetzen dituen honetan, gure asmoa izango litzateke pixka eta aurrera pauso bat ematea, beste 500 urte betetzea baldin bada, eta salto bat eman dugu pixka bat azoka virtual horretara edo azoka digitalera, eta horretarako aplikazio bat sortu dugu, sekelekoetarako aplikazioa, bai Apple eta Android sistemetan deskargatu daitekena, doakoa da, eta pixka bat guri ematen diguna da, Ordiziako azokan asteazkenero dauden nobedade horiei buruzko informazioa, prezioei buruzko informazioa, prezioak ze intervalotan mugitzen diren, ze produktu ditugun garaian garaikoak, eta horretaz gain, ekoizlei buruzko informazioa, ezta? Ekoizle horiek nun bizi diren, ze produktu kartzen dizkiguten, nola aurkitu ditzakegun, kasu batzuetan ere bideo txiki batekin, bere bizimodu ezagutzeko, eta guzti hori gure poltsikoan emateko aukerarekin. Baina aplikazio berria ez da azoka berezian topatu dugun albiste nabarmen bakarra izan. Eguerdiko 12etan Idiazabal Jatorri izenak, omenaldi bat egin zien nazioarteko gazta lehiaketetan sariak irabazi dituzten artzain guztiei. Lekua txiki gelditu zen, asko baitira Idiazabal gazta goreneko postuetara eraman duten artzainak, munduko gaztagintzan leku nabarmena erdietxirik. Batez ere oso importantea da gure produktorentzako, zen haientzako oso importantea da hemendik kanpo baita ere haien lana ezagutaraztia. Eta hemen gehiago ezagutzen dugu, baino kanpoan baita ere jakitea oso importantea haientzako, zen haien lana oso gogorra da, egon behar dira beti zain, gazta zain, eta hartaldia, eta oso lan gogorra danaz, olako gauzak oso importantea dira haientzako eta jarraitzeko eta bide berdinean jarraitzeko gauzak egiten. Baina baita ere orokorrean, da modu bat hemendik kanpo gure eredu bat esatia produktu on baten eskuz, eta nola kanporatzen da hemendik hemen oso ondo egiten direla gauzak. Erromako nazioarteko lehiaketa, Austriakoa, Pirineotako artisau gazta lehiaketak, Bikeko lehiaketa, eta batez ere Birminghamen egindako munduko gazta lehiaketa. Guztietan ikusi dute Euskal Gazten bikaintasuna norainokoa den. Artzainek Euskal Herria munduan kokatzen laguntzen digute, eta Ordiziako omenaldia gure balioen alde egiten duten lan estimagaitzaren eskerrona baino etzen izan.